Ongi etorri txerrendulariak.comera asteartea da eta badakizue asteartero txerrendulariak web saioa dugula eta aste honetako saioan elkarrizketatu famatu bat eta orain modan dagoena dugu. Xabier Mikel Azparren, Euskal Tele Euskadiko txerrendularia eta hilabete honetan taldeari urteko lehen garaipena eman diona Lentexoko itzuliko bigarren etapan. Bere bizitza profesionaleko lehenengo garaipena da, bigarren urtea egiten ari baita profesionaletan eta beraz egun handia Xabier Mikelentzat profesionaletan lortzen den lehenengo garaipena beti berezi izaten delako. Berarekin egongo gara laster, baina lehendabizi goazen errepasatzera asteburu honetan zer gertatu den Euskal Errepideetan, batez ere goazen errepasatzera Gorlara igoera hori nolako izan zen, zemetan ikusgarria eta zoragarria izan zen. Asko bat zela. Naike! Eskerrik asko, Maia! Behin arrepaso bukatuta eta hasi baina lehen gogoratu Gorlara igoera osorik ikusi nahi badezu aukera duzuela txerrendulariak kide izan da hartzamendikidek aukera duzuela bideo osoa ikusiko ordu terdiko bideo osoa 90 minutu Gorlara igoerako laburpena baino lasterketa osoa ikusi dezakezue Gorlara igoeraren bi igoerekin gainera eta benetan txerrendularitza disfrutatzeko aukera ezin duenea da, baita ere Gorlara igoera ez den beste lasterketa asko dituzue, Zaldibarreko sari nagusia, Zumaiako saria, Euskaldun txapelketan, iazko lasterketa batzuk ere igo ditugu eta urtean zehar lasterketa gehiago izango dituzue, afizionatu mailakoa eta baita ere junior mailako zenbait lasterketa. Baina hori gogoratu oso garrantzitsua txerrendulariak egin. Orain, goazen gaurko elkarrizketatuarekin, Xabier Mikel Azparren dugu, Euskal Tele Euskadiko txerrendularia, eta hasieran esan dugun bezala, duela aste gutxi batzuk, Xabier Mikelek Lentexoko itzuliko bigarren etapan bere bizitzako lehenengo garaipen profesionala lortu zuen, eta horregatik ekarri nahi izan dugu ona, eta baita ere Euskal Tele Euskadiren urteko lehenengo garaipena izan dalako, beraz, Xabier Mikel ongi etorri eskerrik asko gurekin egoteagatik bezala, eta gogoratu behar dugu lehenengo garaipen hori, Lentexoko bigarren etapan lortu zenuela, ez? Bai, ez, iasan bizietan ibiltzen izanetik momentu berezienetako bat izan dela. Niretzako, lehenengo garaipena profesionaletan, gainera ez nengoen oso dituta, ez, irabaztera, eta horren buruan nekan itzuli baten garaipen hori lortzea, eta gero gainera helburua zen orokorrean podiumean amaitza, baita bigarren amaitza, eta batez ere taldeak egindako lanarekin eta beraiek emandako konfiantza horrekin oso berezia. Nola izan zen etapa, nola iritsi zinean hor disputatzen egotera, akigu bi txerrendulari iritsi zinatela alde eginda, zu eta Tiago Machado, eta berak utzi zizula berez irabaztea, nola izan ziren kilometro horiek? Bai, horreko egunean oso ondibili ginen lanean, baina gero bukaeran helmugan ez genuen lortu lan guzti hori burutzea, ez? Batez ere nik neuk egin nuen fallo txiki batengatik Espainia bideratzelako orduan. Eta hori, horrengo egunen beste estrategia batekin atera ginen buruan, lasterketa gogorra eraman nahi genuen, bukaerako zatia oso gogorra zalako eta niri hoberen etortzen zitzean eguna zalako. Eta ideia horri duan, taldeak horri egin zuen, ez? Bukaerako zirkuitoan denbora guztian erasoetan ibili ziren, lasterketa oso azkarra eramaten eta Tiago lehenago Peiorekin
lehenengo korte batean juntzan, Tiagok Peio atzen utzi zuen, Peio ere guretzako oso lan handi egin zuelako etapa guztien zehar, izetatik babesten, eta 10 kilometro faltan, nik erasoa jo pelotitikan, Tiago harrapatu eta harrapatzeakoan berak esatzen, ez? Bigarren iristen uzten banion, erasorik ez jotzen ez banion, eta nire bakarrik metaraino jatzen uzten banuen indar guztia, berak ez ziala esprintatuko, ez? Eta hori esan dagoan, nik tope banion metaino, beti dudorrekin buruan, erasoa joko zian azkeneko metro egiten edo ez, baina azkenean bere hitza zuen, nik uste baita bat zetiela, ez? Biak aiatuta segurenik esprinean azkarrena ni izango nintzala. Eta hori, egun perfecto bat, estrategia oso on batekin, eta dana ondo teatzen da egun horietako bat. Zuk esan duzu, askotan lana gurutzea eta iesaldietako lana gurutzea zaila izaten dela, eta esaldi horrek ez du balio bakarrik alenteixorako, bizitzarako balio du. Lana gurutzea ere zaila izaten da eta asko kostatzen da, eta zuk ondo bakizu garaipen hau ez da bakarrik alenteixoko itzuliaren saria, garaipen hau bizitza osoko saria da, urtez urte maila guztietan lan ondo egin duzula pixkanaka maila guztietan ikasiz progresio bat jarraituta eta orain garaipena iritsi dela, beste pauso bat eman duzu, ez? Baina esaten dugun bezala bizitza osoko lan izan da hau. Bai. Mendikan aurrera paso ematen jarraitu nahi, ez? Eta garaipen hau, hori, lan guzti horren islada bakarrik ez da. Baina, orain arte egindako lanarekin, Alenteixoko itzulian garaipen bat lortu dugu. Eta ideia lana egiten jarraitza da, geroz eta hobea izaten, eta beste lasterketetan espero eta garaipenak lortzen jutea, eta geroz eta garaipen garrantzitsuak. Denboraldi hasiera honetan erakusten ari zara, oso ondo zabiltzala, maila oso ona ematen ari zara, eta jakin nahiko genuke zein da zure urte hasierako balorazioa? Urtarria lesio batekin hasi nuen belaunean, eta lehenengo 10-15 eguna geldi pasa behar izan ditun, ez? Hor, neguan egindako lanaren zati handi bat galdu egin nuen, eta berriro hoieia zerotikan lanean hasi behar izan nintzen. Horrexegatik lehenengo lasterketetan iesaldia gartzen jun nintzen, lasterketa horietan erritmoa juten hartzeko, azkenean exigentzia maila altuago bat eskatzeko nire gorputzari baita, eta geroz eta azkarrago hobetzen juteko, azkenean entrenatzen ez lortzen lasterketetan lortzen erritmo hori, eta pozik nago alde batetik talearen helburua den hori, lasterketa garrantzitsuetan iesalditan egotearen helburu hori betu dalako, eta gainera nire maila hobetzen jun izelako, eta nire helburu pertsonalak itxi direnean, Algarveko itzulian, eta baita Alenteixon, erritmo mundiaterako lasterketa hauek, eta aurrean egoteko aukera izan dudalako. Algarven hori erlojupekoan, eta orokorrean, eta Alenteixon etapa hori irazute, eta orokorrean bigarren izan da. Denboraldi hasieran Euskaltelek Espainiako egutegia jarraituta goi mailako lasterketetan egoten da, ez dira World Tour mailakoak, baina World Tour talde asko egoten diren itzuliak, Valencia, Andaluzia, Murcia, Almeria, horietan egonda eta horietan sufrituta eta borrokatuta erritmo oso hona ematen dizue gero pixkat apalagoak diren lasterketetan, Alenteixon adibidez, garaipenak lortzeko eta oso aurren ibiltzeko, ez? Bai, eta batez ere, igual hobeago izango litzateke, ez? Kontran izatea lasterketa hauen ordena, maila apalagoekin hastea eta gero World Tour mailako lasterketa horiekin jarraitzea. Batez ere, garaipen bat lortzeak edo emaitzak lortzeak, konfiantza maila altuago bat ematen dizutelako zure buruarengan. Ja, sinisten duzu, gauza politak egiteko zaudela, ez? Niretzako adibidez, Algarveko itzulia inflexio puntu bat izan zen. Lasterketa horrek erakutsi ziralako, gauzak ondo eginda eta atzetikan lanun bat eginda, lasterketa horien borrokan sartu nahitekela.
hor 16. bukatu nun orokorrean, talde World Tour askorekin, eta renkotikan ez horren urrun, ez? Renko beste maila baten dago, baina izen batzuk biletuta, oraindik nahiko gertu nenbilen. Eta hori, lehenengo lasterketa horiek, lehen esan bezala erritmoa eman zidaten, eta orain presio hori nire buruarengan jarri dudanean bainik eta taldeak erantzuteko indarrak izan ditut eta dana ondo jundenaren sortea baita. Eta repasatu ditugun lasterketa, goi mailako lasterketa horien artean, baita ere Portugalen egon zinaten Algarben. Algarben paper oso ona egin zenuen, baina aipatu behar dugu batez ere Algarbeko erlojupekoa, bertan postu bikaina lortu zenuen, eta gainera esan behar dugu bertan goi mailako erlojupekariak zeudela, garaipena Renko Benedimponentzat izan zen bai erlojupekoan, bai nagusian, baina zu hor egon zinean, batez ere erlojupeko horretan maila ona eman da, baita ere azkeneko etapa Malaoko gainean, eta hor ere erakutsi zenun oso ondo zebiltzara erlojuaren kontra, eta onenen pare egonda ere. Bai, nik uste erlojupekoa oso espezialia polita dela eta oso berezia, ez? Azken finean zure aurkazoaz, eta inor gehiago momentu horretan lehia horretan sartuta, eta hauek prestatzeak gainera mentalki beste puntu bat ematen dizu baita pelotiko lasterketetan. Gainera horrelako itzulietan, astebeteko itzulietan segunduak lortzea oso zaila izaten den, erlojupekoa daudenean hortikan segunduak lortzeko aukera eta onura hori eukitzeak abantaila handi bat da, ez? Gero orokorra disputatzen zauden momentu horretan. Azken finean igual eskaladore puro batek mendatean minutu bat kentzeko kriston exhibizioan behar du eta erlojupekoan ondo defendatzen den tipo batek eskaladore horri minutu hori berreskuratzeko erlojupeko luze batean adibidez ordea ez du horren besteko exhibizioa handia eman behar. Horrek zer eskatzen du etxetikan lan gehiago, ez? Erlojupekoa prestatu, postura landu, eta askotan ez da izaten urtebeteko lana bakarrik. Batzuk esan bezala urte askotetatik handator eta zenbat eta lehenago hasi, gero eta gutxi gozatuko zaizu zure maila hobetzen. Edo nola ere, Algarben oraindik ere pixka falta zitzaizun onenekin lasterketa edo etapa liatzeko erlojupekoa. Ze falta zaizu, ze ikusten duzu falta zaizula oraindik ere erlojupekoak mundu mailako onenekin lehiatzeko? Batez ere indarra, no? Indar gehiago. Eta gero postura landu, aerodinamikoki oraindikan pauso asko emateko, urtea joan ala hobetzen jo naiz, baina oraindikan hortan asko dakat hobetzeko eta bizita gainean daramaten postura asko limatu dezaket oraindikan. Baina hori, baita lan horretan jarraitu, geroz eta indar gehiago lortu, eta egia da baita asko egiten duela erlojupeko nolakoa diran, ez? Algarbekoa banetzako oso erlojupeko ona zen, erlojupeko luzea, 30 kilometrotakoa, menditsua, eta oso etortzen zait, porque lau-lauetan Stefan Kuhn batek edo pixu gehiago dakaten txirrindulari horiek beste martxa bat dakate eta oso zaila da hauei jarraitzea, ez? Baina badakit inkertu nagoela, baina leku askotatik hobetu ezaketela eta hortantxe nabiloain. Aurrera begira jarri bar gara eta aurrengo astera begira jarri bar gara, Euskal Herriko itzulia hemen dugu, badakigu Hondarribian hasiko dela, apirilak 4ean, eta zu bertan egotekoa zara Euskaltel Euskadirekin. Lehenengo etapa, erlojupeko bat, nahiko nahasia, nahiko zaila erlojupekoa, 7 kilometro, baina kilometro beteko arbidea, bigarren kilometroan barkatu, malda labur baina estu bat. Eta ez da erlojupeko bat ere erraza, erabakitzeko bizikleta hartu, nola jokatu. Zuk nola ikusten duzu bai erlojupekoa eta baita ere gero jarraian etorriko diren 5 egun horiek? Oso prologo teknikoa da, ez?
indarra baino lehen gehiago indarra bat ez du baita, baina ezagutzea asko egingo du, erlojupeko bizikleta ondo manejatzeak, eta guraldiarekin sortea ukitzea baita, ez? Errepide horietatik euriak ibiltzea eta erlojupeko bizikleta batekin nahiko arriskutsua izan daiteke, eta ez da ez du bizikleta ondo kontrolatzen, nik uste despero dituguna, baina diferentzia tartiagoak egon dituzkela, ematen duen bezala euria egiten badu azkenean. Aurtengoa zure debuta izango da Euskal Herriko itzulian, lasterketa berezia, Euskaldun guztiontzat, gure etxeko itzulia, gure herrialdea zarkatzen duena. Nola sentitzen zara gure etxeko karreran debuta egiteko? Bueno, ilusio askorekin dijoa, ez? Ni Donostiara naiz, baina zenbait urte Hondarribian bizitzen pasan dituen, nire amaren partetik familia Hondarribian bizi da, eta hori, etxean bezala korritzea izango da, oso ondo ezagutzen ditut Hondarribiko kaleak, hasi hortxe bentaja pixkatu dikoet, eta ilusio asko dakat, gure afizioarekin etxeko lasterketa korritzeko, azkenen finean Euskalteleko maiotarekin etxeko errepietatik ibiltzea, gauz oso berezia izan behar da, eta desiatzen dago, no? Eguna jatzeko eta irtera marra horretan ibiltzeko. Erlojupekoa hitz egin dugu, baina baita ere itzulia orokorren hitz egin da. Zer iruditzen zaizu itzulia, nola ikusten dituzu etapak, egia da, gogortasuna azken urteetan bezala bukaerako utzi dute, lehenengo etapa erlojupekoa da, gogorra izango da, disputan dauden entzat, baina bereztaintza pixkat lasaiago, bigarren etapa pianan egia da, nahiko erraz lehiatuko omen dela, baina gero Amurriotik aurrera, etapa exigenteak izango dira zuentzat. Bigarrengo etapa eta azkarra izango da, eta haizearen faktore hori baldin badakagu, lehen diferentzia horiek ikusitzazkegu ez. Nafarroko zonalde guzti hori beste lasterketa batzutan korrituta dakat, eta badaude zonalde batzuk non haizea baldin badago jolasteko aukera egongo diran. Eta gero batez ere Llodioko etapa, kristonen etapa gogorra prestatu dute, enboskada askorekin eta ezagutu behar dituzun errepideak dira. Oso lan polita egin dute etapa horrekin eta niretzako isa batekin markatutako etapa bat da. Azken finean ez dira oso igoera luzeak, indarrezkoak dira gehiengoak eta gainera teknika polita baldin badakazu bizikleta gainean eta ezagutzen badituzu errepide horiek, abantaila desinteguko zu, así que etapa bat da, nun gustatuko litzaidake aurrekaldean ibiltzea hortxe hoberenekin borrokan. Eta itzulia eta gero, badakigu taldea hainbat lasterketan egongo dala, eta honenekin ere ibiliko dala bide salpeketako turrean, ez dakit zuk ze helburu markatzen dituzun, ze perspektibakin zoaz itzulia eta geroko lasterketetara? Itzulia eta gero bi edo irostetara Bretañako itzuliak horretzeet. Etapa nahiko klasika modukoak dira. Haizearekin asko jolasten da eta denbora tarteak ez dira handiegiak izaten ez. Niretzako nahiko itzuli ona da, erlojupeko bat zanta zaio bakarrik, baina hori izango da helburu polit bat, area jun eta orokorra disputatzen saiatzea. Eskerrik asko, Xabier Mikel Azparren gurekin egoteagatik, sorterik onen Euskal Herriko itzulian, oraindik ere asko dakazu egiteko nahiz eta desente egin duzun dagoeneko lehenengo bilabete hauetan, sorterik onen beraz Euskal Herriko itzulian, eta zuei gure ikusentzulei badakizue hurrengo astean Euskal Herriko itzulia dugula, Euskal Herriko txirrindularitzaren aste handia, baita ere induraintzari nagusia larunbat honetan, igandean afizionatuen lasterketa izango dugu Zornotzan, eta badakizue itzulia eta gero igandean afizionatuen egun bakarreko egun handia izango dugula Valentziaren oroimenezkoarekin, beraz 9 egun oso mugituak izango dira txirrindulari zaleontzat, badakizue aukerarik onena txirrindularitza jarraitzeko Euskal Herrian txirrindulariak dela jarraitu txirrindulariak eta alba duzue txirrindulariak kide egin. Eskerrik asko eta hurrengo arte.